artea Maristak Bilbaoren bazter guztietan antzematen da. Haurreskuntzatik batxilergora, ikasleek euren alderdirik artistikoena ateratzen dute hainbat ikasgairen bitartez. Plastika, musika, argazkigintza, zinemagintza eta komikigintza edo artearen historia. Adin goiztiarretatik, umeak disiplina artistikoak lantzen dituzte modu manipulatibo eta esperimentalean. Sentimenduak adierazteko, emozioak identifikatzeko eta euren alderdirik sortzaileena ateratzeko aukera ematen dieten dinamikak dira. Bi etapetan saiatzen gara gure proiektu guztiak indartzen artearen bidez. Orduan guretzat pizkata aitzakia da, artea da aitzaki bat material berriak deskubritzeko eta teknika berriak erabiltzeko. Koloreak eta formak lantzeko eta aldi berean gure ingurua artelanez betetzeko. Proiektuetan oinarritutako ikaskuntza edo urtero egiten den Artes Blai astea ikasleen artea eta irudimena balioesteko moduak ere badira. Eskulanak, mozorroak, gela eta pasilloen apainketa. Horrela, Maristak Bilbaok esperientzian oinarritutako ikaskuntza, esanguratsua bultzatzea bilatzen du, ikasleak ilusionatu eta motibatzeko. Hala, disiplina artistikoen multzo hau beharrezko tresna bihurtzen da, ikasleak modu integralean garatu daitezen eta pertseberantzia, hitzik gabeko komunikazioa edo konfiantza bezalako trebetasunak indartu ditzaten. Beraz, ikastetxearen helburua munduari begiratzeko modu desberdina duten ikasleak estea da. Sentikortasunez, sakontasunez eta begirada sortzaiez. Gainera, esploratzen, aztertzen eta adierazteko modu berriak deskubritzen hasten dira hainbat material edo programa berritzaileen bidez. Linolio edo gubiatik, stop motion edo photoshopen lehenengo pausuetara. Azkenean arteak eskaintzen digu mundua saltzeko oso bestelako bidea. Zientziek, naturaren zientziak eta gitza zientziak eskaintzen dizkiguten oso bestelakoak. Arteak erantzunak eskaintzen digu mundua azaltzeko eta gure bizitza azaltzeko, eta honen inguruan kokatu behar dugu Maristan artearen helburu nagusia. Hori guztia xede nagusi bat izanik, ikasleak ilusioz gozatzea prozesu artistikoaz, metodologia berritzaile eta sortzaileei esker.